Hemezortzigarren mendean Carl von Linneo naturalista suediarrak munduan zen bizitza guztia sailkatzeko sistema berri bat proposatu zuen. Nomenklatura binomiala, nolabait, espezie bakoitzak izen abizenak izatea. Gaur egun erabiltzen dugun metodo simplifikatu eta estandarizatu horrek dibertsitate biologikoa antolatzen eta ulertzen lagundu zuen. 12.000 landare eta animalia espezieko zerrenda bat osatu zuen Linneok 1785. urtean. Ordutik hona zerrenda dezente luzatu da. Ia 2 milioi espezie identifikatu eta izendatu dira. Eta uste da, gainera, izaki bizidun gehiago, pila bat daudela oraindik aurkitu eta sailkatu gabe. Kaixo izenak irabazten eta tamalez batzuetan galtzen ari den zerrenda bat baino askoz gehiago da biodibertsitatea. Gaur, biodibertsitateaz arituko gara. Bizidunen aniztasunak eta haien arteko elkarrekintzek zuzenean eragiten digute, gizakioi gu ere zerrendan baikaude. Has gaitezen! Aurrekaririk ez duen erritmoan ari da gutxitzen natura munduan, eta espezieen desagertze erritmoa azkartzen ari da. Galera horrek mundu guztiko pertsonei eragiten die. Milioi bat landare eta animalia espezie baino gehiago galtzorian daude, eta horietako asko 10 urteko epean desagertuko dira Nazio Batuen Ingurumen Agentziak iragarri duenez. Biodibertsitatearen galera masibo horren erantzuleak pertsonak gara. Habitaten degradazioa, tenperaturen igoera eta ozeanoen azidotzea planeta osoaren osasunaren gainbeheraren sintomak dira. Naturaren galera geldiarazi eta leheneratzeko akordio bat sinatu zuten Nazio Batuen Aniztasun Biologikorako Konbentzioko kideek 2022ko abenduan. Aniztasun biologikorako esparru globala izeneko akordioa. Hitzarmenak natura babesteko helburu orokorrak ezartzen ditu. Besteak beste, desagertzeko arriskuan dauden espezieen suntsipena geldiaraztea eta espezie guztien desagertzeko erritmoa eta arriskua 10-era murriztea. Munduko gobernuak erabakiak hartzeko IPBES erakundearen txostenetan oinarritzen dira. Txosten horietako baten koordinatzaile nagusia izan zen Unai Pascual, naturaren balioen ebaluazioari buruzkoa hain zuzen. Naturak eskaintzen dituen zerbitzuak ulertzeko mundu mailako plataforma zientifiko-politikoa da IPBES. Kide diren herrialdeek beraz, Pascual eta bere kideek egindako txostenetan jasotzen diren gomendioak praktikara eramateko konpromisoa hartzen dute. Bueno, nahi, toki ederrera ekarri gaituzu, ez da? Paraje ikaragarria, ederra benetan. Gorbeako magalean gaude, leku nahiko ez ezaguna, arabarrak ez direnentzako, guretzat oso ezaguna da, txikitatik hona etortzen gea, baina egia da, bai, Euskal Herritar askorentzat parajea oso ez ezaguna da. Gomendagarria esango dugu. Tira, Houston, arazo bat daukagu biodibertsitatearekin. Bueno, txantxa ematen du, baina arazo larria, serioa da, ez da? Bai, ezakin horre gongo dan Houstonen telefono hartzen, baina bai, arazo larria da, arazo globala da, eta tokian tokiko arazoa ere bada. Biodibertsitatea galtzen ari gara,
aspalditik gainera. Eta hori errealitate bat da. Errealitate bat da, oso ondo neurtuta zenbat galtzen ari garen, oso estimazio zehatzak ere badauzkagu, nola ari garen, biodibertsitatea deitzen diogun horren inguruan hainbat gauza galtzen, gainera modu azeleratuan. Komeni da definitzea zertaz ari garen biodibertsitatea kontzeptua erabiltzen dugunen, ez da? Aniztasunaz harago doa. Biodibertsitatearen kontzeptu zientifikoa ekologoek ezarri dute, maila ezberdinetan, genen mailan, espezien mailan, habitaten mailan, ekosistemen mailan, ze aniztasun dagoen. Jakinda, maila guzti horiek ere elkarrekin lotura dauzkatela, ez direla gauza independenteak. Guzti horri deitzen diogu bioaniztasuna, baina azkenean esango genuke dela bizitzaren aniztasuna. Klima larrialdia eta biodibertsitatearen galera hori, zenbateraino konparatu daitezke? Konparagarriak dira biak, bi krisi dielako. Eta lotuta daude? Guztiz lotuta. Bai, klima aldaketak eragiten du bioanistasunaren galera hortan, bai, azelerazio prozesu horretan klima aldaketa badauka zerikusia. Logikoa da, bai. Evoluzioa, espezien evoluzioak, milaka urtetako historia bada. Eta klima aldaketa gertatzen oso azkarregi hori da. Eta espezie batzuk almen gehiago daukate, egokitzeko, beste batzuk ez, eta askok ez daukate. Baina badakigu ere bai, bioaniztasunen galera ez dela bakarrik klima aldaketaren gatik. Baizik eta, guk gain ustiaketa egiten dugu leku guztietan. Guk natura ustiatzen dugun modua ez da jasangarria, eta horrek eragiten du bioaniztasuna galtzea. Baina gero badauzkagu beste fenomeno batzuk, Badaukagu kutsadura, espezie inbaditzaileak, lurra eta itsasoak eta ustiatzeko moduak, eta guzti horiek badaukate eragin bat bioaniztasunean gehi klima aldaketaren prozesua. Horren guztiaren batura izango. Eta horren guztiaren batura biderkaketa guzti horrek eragiten du bioaniztasunaren galera mundu guztian zehar. Egan egin dezaketen ugaztun bakarrak dira. Eta kontrako ustea zabaldu bada ere, ez dira itsuak, ikusten dute. Baina batez ere, gauez mugitzen direnez, frekuentzia altuko ultrasoinu sistema bat garatu dute, ilunpean orientatzeko eta elikatzeko. Saguzarrak dira, aski ezaguna guztiontzat. Antartikan izan ezik, kontinente guztietan bizibira, oraingoz behintzat. Izan ere, saguzar espezie asko arriskuan dago. Euskal Herrian 27 saguzar espezie daude eta guztiak konsideratzen dira interes bereziko espezie bezala. Eta horrez gain, 6 espezie daude zaurgarri eta beste 6 galtzorian. Beraz, kontserbazio egoera nahiko larria da, esan dezakegu. Honela hasten dira Nerea Vallejo eta Lander Olasagasti ikertzaileen lanegunak, kobetara saguzarrak behatzera joaten direnean. Euskal Herriko Unibertsitateko Zoologia eta Animalia Zelulen Biologia sailean egiten dute lan. Saguzarren gaineko ikerketa egiten dute beraien doktore tesian. Alde batetik, haien gordelekoak askotan mehatxatuta daude. Kobazulo asko ez daude egoera honean eta turismo asko daukate. Gero beste saguzar batzuk zuhaitzetan bizi dira eta saguzar horiek hemen Euskal Herrian dagoen basoen kudeaketagatik ez dituzte topatzen haientzako habitat egokiak. Beste alde batetik klima aldaketak ere eragiten die eta haien bizi zikloa aldatu dezakete. Egunez kobetan bizi diren saguzarrak ikertzen dituzte. Eta gaur, Ferra saguzar mediterraneoaren hibernazio kolonia baten jarraipena egingo dute. Koba, Bizkaia eta Kantabriaren arteko mugan dago. Bizkarrean 20 kilotik gora pisatzen duten bateriak daramatzate. Kamioien bateriak dira. Kasu honetan, Koban instalatu duten sistema elektroniko bat elikatzeko erabiltzen dituzte. Sistema honek saguzarrei jarri bizkieten txipak irakurtzen ditu,
egiten dituzten mugimenduen jarraipena egiteko. Nik erabiltzen duten teknologia honek, kobako xaguzarretan lehenengo aldietariko orain hasi dira Europan, Amerikan erabiltzen. Da 12 milimetroko txip txiki bat, kalterik eragite ez diena. Orduan horrekin egin dezakegu eguneroko gaueko jarraipen bat, eta ikusi dezakegu epe luzera noiz arte bizi diren, ze kolonien artean pasatzen diren, eta azken finean gerora konservazioan eragina duten faktorak ikertzen ditugu. Hartu pizkat, eta jazta, adokat. Bateriak pizkarrean hartuta ibiltzea zaila eta nekeza da. Eta horiekin kobara jaistea are eta zailagoa izango da. Kobara sartzeko aldapa handi xamarra jaitsi behar da. Sokari gogor eutsi behar zaio ez erortzeko. Xaguzarrak ez ditugu aurkituko lehen galeria honetan. 100 metroko sakoneran hibernatzen dute. Xaguzarrei jarri bieten txipa detektatzen duen sistema ordea, hemen bertan instalatu dute. Xaguzarrak kanpora ateratzen direnean detektatzeko. Hau da erabiltzen dugun sistema, hauskailu atal, bateriak, jaitsi ditugunak eta orain aldatuko ditugunak. Gero hemen ikusten duzuen maleta hau da irakurlea, eta gero hortik ateratzen den kable horrek sortzen du antena deitzen dioguna hau. Azkenean, egitura bat, zeinaren tartetik pasatzen diren xaguzarrak, aktibo daudenean, eta irakurtzen dituna. Hemen daude azkeneko 3 astetan egon dira bateriak. Bateriak aldatu egingo bituzte urrengo 3 asteetan sistemak martxan jarrai dezan. Teknologia honen bidez bildutako datuak deskargatu egiten dituzte. Ondoren, xaguzarren mugimenduen informazioa aztertzeko. Garaiarekin batea udaberritzen hasi da giroa, eta xaguzarrak ere hasi dira hibernaziotik ateratzen. Azken 2 astetan 95 animaliaren txipak irakurri ditugu. Bildutako datuetatik informazio interesgarria erauzi dezakete. Klima aldaketaren testu inguruan, negu epelek edo garaiz kanpoko temperatura altuek, xaguzarren hibernazioan adibidez nola eragiten duten ikertu dezakete. Epe luzeko lan askorik ez dago, baina bai dagoela zantzu hori geroztalenago aktibatzen direna, guk ikusten dugu eta hau frogatuta daukagu, beroa egiten duen egunetan ateratzen dira. Eta frogatuta dago ere bai, otsailean, urtarrilean, egun bero gehiago dauzkagula lehen zeudenak baino. Orduan, hortik dedukzioz esan dezakegu xaguzarrak aktiboago daudela neguan. Sistema hau koba bat baino gehiagotan instalatu dute. Eta horri esker, xaguzarren migrazio ohiturak ikertu ditzakete. Xaguzar espezie batzuk, koba xaguzarrak esaterako, kilometro askotako migrazioak egin ditzakete. Ferra xaguzar mediterraneoak aldiz, bisitatu dugun koban pasatzen du negua hibernatzen, eta udaberrian, kilometro gutxira dagoen beste koba epelago batera joaten da kumatzera. Horra joango gara orain. Beste koba horretan, dietari buruzko ikerketa ere egiten dute. Azkeneko ikerketek erakusten dute nekazal intensifikazioaren ondorioz, gaueko intsektuen abundantzia, dentsitatea eta dibertsitatea beraka doala. Horrelako sistemetan xaguzarrek geroz eta gutxiago izango dute jateko. Beraz, dieta ikertzearekin jakin dezakegu haien inguruko paisaia asko zaintzea oso garrantzitsua dela. Xaguzarren dieta oso dibertsoa da. Euskal Herrian 27 espezie daude, baina munduan 1400 espezietik gora dira. Gehienak intsektu jaleak dira, baina beste batzuk fruituak jaten dituzte. Nektarra, gutxi batzuk ornodunak, eta 3 espezie daude odolez elikatzen direnak. Euskal Herriko 27 espezieak intsektiboroak dira. Hala ere, oso dieta ezberdina dute. Batzuk sitxetan espezialistak dira. Beste batzuek kakalardoak jaten dituzte, armi-armak, euliak. Bada espezie bat arrainak harrapatzen dituena, eta beste batek txori txikiak. Xaguzarrak koba barruan aurkitzea zorte kontua da. Animalia espezie honen jarraipena egitea oso zaila da. Oso gordeleku ezberdinetan bizi delako. Kobetan oso sakon ezkutatzen delako.
eta gauez mugitzen delako besteak beste. Saguzarrak gainera oso sentikorrak dira, izuak, eta oso erraz usatu bitzakegu. Horregatik ahalik eta isilen sartuko gara, eta ahalik eta argi gutxienarekin ibiltzen saiatuko gara. Zorte handia izan dugu, hemen daude, Ferra saguzarra handiaren kolonia bata. Haien dieta aztertzeko, haien gordelekuak lokalizatu behar ditugu, eta gordeleku horietara joan, eta biltzaile bat jarri saguzarren azpian, bertara gorotza jausteko. Duela aste batzuk grabatutako irudiak dira hauek. Saguzar kolonia honen azpian Nereak berak gorotzak biltzeko sare bat jarri zuen. Gaur jasoko du sarea eta gorotz horiek laborategira eramango ditu. Saguzarren dieta ikertzeko teknika molekularrak erabiltzen ditugu. Hau da, saguzarren gorotzak biltzen ditugu mendian, ikusi dugun bezala, eta gero laborategira eramaten ditugu eta bertan gorotzoietan dagoen DNA guztia aztertzen dugu. Horrela jakin dezakegu espezifikoki zer jaten duen. Laborategian koban bildutako gorotzetatik DNA erauzten dute. DNA arizpi ezberdinak isolatzen dituzte. Arazoa da, gorotzoietan DNA asko dagoela. Saguzarraren DNA dago, saguzarraren esteetako bakterioen DNA egongo da, eta egongo da baita ere saguzarrak janduenaren DNA. Guri azkenengo parte hau bakarrik interesatzen zaigu. Saguzarrak jan dituen intsektuen DNA-aren milioika kopia lortzen dituzte, eta horietako bakoitzari izena jartzen diote. Zehatz-mehatz jakiteko saguzar espezie horrek zer jan duen. Nereak bere tesian Jofroi saguzarraren dieta ikertu du, baina horretaz gainera beste hainbat ikerketetan ere parte hartu du. Horietako bat Andaluzian egin dute. Han koba saguzarraren kolonia baten dieta aztertu dute urtebetez. Eta ikusi dute, animalia horrek nekazaritza kaltetzen duten intsektu asko jaten dituela, izurriak alegia. Kalkulatu genuen edo saiatu ginen estimatzen zenbat izurrite jaten zituzten. Eta kalkulatu genuen gutxi gora bera 1600 kilogramo izurrite janal zituztela urte osoan zehar. Beraz horrek aditzera ematen du ze garrantzitsua izan daiteken guretzako ere eta oso modu egoista batean ere saguzarrak kontserbatzea. Ez dakit landare inbaditzaileak biodibertsitatearen krisi honetan nun kokatzen diren? Bai, bueno, landare eta ugaztunak eta espezie ezberdinak hori bada fenomeno bat gertatzen ari dena eta ere azeleratzen ari dena, zergatik mundu globalizatu batetan bizi garelako, jendearen, joan etorriak leku batetik bestera, merkantziak eta bueno, hemen lehen ez genituen espezie batzuk etortzen dira, eta horiek badaukate tokian tokiko bianiztasunean izugarrizko ondorioak. Eta biodibertsitateari kalte egiten diote. Bai, klaro, tokian tokiko anistasun horri kalte egiten dio, kanpotik datorren espezie bat, igual oso dominantea dena, ez diolako guztien beste espezie batzuei, beraien ekosistema horretan biziraute. Hori bada asunto importante bat, bai. Espezie inbaditzaileak, kutsadura badira hor, hainbat faktorek krisi hau, biodibertsitatearen krisia definitzen dutenak, ez da? 5 dira, oker ez banago. Bai, espezie inbaditzaileak, badaukagu kutsadura, uraren, airearen, lurraren kutsadura, eta pertsonen ekosistemen ustiak eta, nekazaritza intensiboak eta barrez, hor badaukagu efektu oso potente bat, eta gero badaukagu ere klima aldaketa, eta guzti hauek elkarrekin lotzen diren, bakoitza biderkatzaile efektu bat sortzen du, eta batzu dira tokian tokikoa, beste batzu dira oso globalak,
baina leku guztietan ematen diren fenomenoak dira. Ez da leku batetan gauza horiek gertatzen dira, beste batzutan bakarrik klima aldaketa. Ez, mundu mailan leku guztietan fenomeno guzti hauek elkarrekin ematen dira, ez? Erreka bazter bat aukeratu dut, inbaditzailea hitz egiteko garaian, ingurune oso aproposa da, ze inbasiorako erraztasuna handia dauka. Eraldatze naturala zain, daukate eraldatze antropiko oso handia, hemen Euskal Herrian mintzen. Hementxe gaude, Astigarragan, Ibarra oso gazte batetan, bazkagu zumeak eta altzak, espezie autoktonoak eta Ibar baso autoktonoren osagaiak. Baina, nahiko obra asko egon dira hemen, nahiko degradatua dago eta handari inbaditzaile asko dauzkagu. Hau denok ezagutuko dezue, hau da Rhinotria japonica, Gipuzkoan behintzat, Bizkaian ebai, ibaien ondotan oso ugaria. Rhinotria japonica, Japoniatik dator eta Europa guztian, Australian, Zelanda Berrian, Ipar Amerikan, badago oso edatua eta da, arazo bat, ez bakarrik ingurumenarentzako, baita ere arazo ekonomiko bat. Ez badira iritsi, bere modu naturalez, eta bere sakabaneketan modu naturalez, 100.000 urtetan, batean hemen baldin badazkagu izan da, gu lagundu diegulako. Hemen dago beste espezie bat. Hau da, zuhaitz bat. Oain ez da zuhaitz bat, hemen ikusten dugun hau. Hau da, astigar bat, Acernegundo du izena, eta hau da baita ere, Europan dagoen zuhaitz inbaditzaile arriskutsuenetarikoa, Ibar basoetan. Hemen dakagu Acernegundo bat handiagoa, ez nuen ikusi oraindik. Hemen beste bat. Beraz, ja, ez dugu egin ikerketa serio bat, baina ja hasi genezake hipotesi bat egiten, Acernegundo problema bat izan litekeela. Eta hemen dakagu hau, hosto linearrak dituen landare hau, segurazki ezagutzen dezute, lore laranja ditu oso politak, oso digarriak. Hori da, korkosmiflora hibrido bada, ornamental bezala erabiltzeko, hortikulturan, eta Ibar basoetan eta beste habitatezetan, da, hau bai dela, espezie inbaditzaile oso erasokorra, plaga bada. Beste espezie hau, ikusten ostoan eta nahiko iztiratsua, loreak ditu txuriak, 3 petaloekin. Hau da Tradescantia fluminensis, Hego Amerikako landare inbaditzaile bat, eta hemen Euskal Herrian da Europa epel guztian ingurune nahiko ez eta ilunak inbaditzen ditu, izugarri. Oso importantea da ekosistemak ongi kontserbatuta mantentzea, ze zailagoa egingo zaie hedatzea landare inbaditzaileei. Hau da azenarioaren familiako espezie bat, bere izena da Oenanthe crocata, eta hemen da espezie autoktono bat.
penintzula iberiko guztian, batipat, ibai ertzetan lurtzorua aretsua denean. Espezie hau, deigarria da, handia da, eta autotonoa da. Nahiko pozgarria da, hona etorri, eta ibarbaso honetan ikustea, espezie autotono ugari daudela, hori espero den bezala, baina mantentzen direla oraindik espezie autotono ugari ere, nahiko pozgarria da. Esaten da, biodibertsitatea behar dugula jateko, arnasteko. Bada, instrumentalizazio bat dago tartean gure eta hor kanpoan dagoen biodibertsitatearen artekoa. Horrela ikusita, objektu bat bezala ikusita, esango nuke objektu hori behar dugula. Bianistasun zera hori behar dugu gure ongizaterako, gure biziraupenerako ere bai. Ze jaten deon, ze arnasten deon, zer edaten deon, gure osasun fisikoa eta mentala. Eta horri deitzen diogu, bionistasunaren balio instrumentala. Hor ez da egoista xamarra, antropozentrista xamarra? Egoismo puntu bat izan dezake, ez? Baina baita ere badakigu, eta politika gintzan adibidez, bionistasuna babesteko esfortzuak eta dirua eta inbertsioak jarri behar direnean, hau dela agian diskurtso potenteena. Zaila izaten da, orain marraztu duzun ikuspegi horrekin zaila egiten zaigu guri komunikatzaileoi mezu positiboak, proaktiboak, propositiboak botatzea. Bai, oreka zaila da. Komunikazio hortan oreka mantentzea oso zaila da. Alde batetik, diagnostiko ahalik eta zehatzena plazaratu behar dugu, jendeak jakin behar du, ze munduan bizi garen, ze gertatzen ari den, eta krisi hauen ondorioak zeintzuk izango diren. Eta hori, zientziak gutxi gora bera ezagutzen du. Errealitate gordina. Errealitatea da, medikura zoazenean nahi dezu jakin ze gertatzen zaizun, ez? Nahi dezu ahalik eta diagnostiko hoberena jasotzea. Gero, medikoak esaten dizunari kasu egingo diozun edez, hori ja zure autua izango da. Eta hori gertatzen zaigu. Mezu positibo, naif batzuk ere ez ditugu bota behar. Gure erantzukizuna da, errealitatea gordina baldin bada ere, zein den azaltzea. Eta hortik aurrera, gizarteratu eta gizarteak berak erabaki dezala zenolako neurriak hartu nahi dituen. Ez dakit mezu positibo ala eskor batekin erantzungo didazun, baina garaiz gaude. Mundu mailan garaiz gaude zertarako. Bionistasunaren galera ekiditeko, buelta emateko. Bai, gertatzena bionistasunarekin badago gauza klimarekin bezala ez dena gertatzen. Ze klimarekin oso prozesu eta inertzia oso potentea daukan zerbait da. Mendeetako inertzia izango dugu gaur ere gure emisioak geldituko bagenitu ere, hau ez da etxeko termostatoan nahi dugun temperatura esartzea bezala. Planeta oso bat ezari. Baina bionistasunarekin beste zerbait gertatzen da. Ere, dinamika inertzia hauek ere oso potenteak dira, ez da termostato bati edo makina baten botoiari ematea bezala stop edo on edo off, baina bionistasuna ulertzen baldin badu, adibidez, espezieen anistasun hori, behin espeziak galtzen direnean, galdu dira, betirako, atzerazinezko fenomeno bat da. Orduan, nola eman aldiogu buelta galdu dugun zerbaiti. Hori, ezin da, zerbait galdu espezie batzuk, ja, galtzeko sorian baldin badaude, agian lortu dezakegu arrisku hori, galtzeko arrisku hori murriztea. Baina behin, galduta baldin badago espezie bat, ezin dugu berriro ekarri. Hori alde batetik. Eta bestetik, ulertu behar dugu, lehen esan dugu bezala, klima aldaketa eta bionistasuna oso estuki daudela erlazionatuta. Orduan, bati aurre egiteko, besteari aurre egin behar diogu. Hau da, gure politikak, gure ekinbideak informatzeko modua, zientza egiteko modua ere, gutxienez, bi prozesu hauek elkarrekin ulertu behar direla alik eta gehien. Oso ondo, mezu horrekin geldituko gara. Eskerrik asko nahi. Oso ondo. Itsasoko espezie guztien izena bizenak antolatzea du helburu elkarte honek, itsas taxonomian ordena jartzea, alegia, deskribatu, izendatu eta katalogatu.
eta urtero bozketa egin ondoren, aurkitu dituzten espezie berrien artean 10 aipagarrienak aukeratzen dituzte. Martxoan argitaratu zuten iazko zerrenda, taxonomiaren nazioarteko egunean, eta tartean dira marmoka bat, ar bat eta nautilus bat. 10 baino ez, urtero ozeanoetan aurkitzen diren 2000 espezie berrietatik. Landare eta animalien zerrenda, luzatuz doa beraz, punta batetik, bestetik laburtzen doaneran. Nola bukatuko da, lasterketa. Datorren astera arte, agur!